Bueno, azkenengo ariketa honetan, emoten digute funtzio baten grafikoa, eta horretan oinarrituta galdera batzuk egiten dizkigute. Lehenengo da kalkulatzea definizio eremua. Vale? Bueno, definizio eremua kalkulatzen da ikusita zeintzu puntutan dagoen funtzioaren balioa. Hau da, zeintzu puntutan dagoen puntu bat marratuta eta zeinetan ez. Eta puntu beti da izaren balioa beti. Hasten gara hemen, eta zati guzti honetan badago puntu bat markatuta. Bai? Hau zatia, listo. Hemen dago puntu zuri bat, eta hemen salto bat dago ez, hemen behian dago puntu baltza. Beraz, puntu hori sartzen da definizio eremuan. Jartzen dugu horrela, aiatzen gara minus bira, puntu zuri bat dago, baina behian puntu baltza, beraz jarraitzen dugu horrela. Bai? Tira, llegatzen gara zerora, eta puntu zuri bat dago. Eta ez dago baltzik, beraz, puntu zuria markatzen dugu hor. Jarraitzen dugu horrela, eta hemen daukagu azeduta bat. Hiruan ere ez dago ezebez. Jarraitzen dugu horrela, eta bostean beste puntu zuri bat. Beraz, zein da definizio eremua? Begira, da, minus infinitutik zerora, bil, zerotik irura, bil, irutik bostera. Vale? Fikatzen zera ez? Hauze osorik, hemen puntu zuria, hemen beste puntu zuria, osorik, onarte eta puntu zuria. Vale? Bai? Vale, ederto. Bigarrena. Borrekote... Bigarrena, nundan gorakorra eta nundan berakorra. Bueno. Ingot, gorakorrak jungo naz markatzen. Vale? Gogoratu. Gorakorra bada puntu batera eta puntuetan eten papa dago. Eta hortik aurrera jarraitzen da gorakorra esaten, beti ezin dira elkartu. Bai? Habere, uratzen asatzen da izan ondo. Beida. Nundan gorakorra funtzioa? Zati hau ez? Bueno, izaren balioa nunda? Ametik hasten da, eta onarta llegatzen da. Vale? Gero, bitik aurrera ere, minus bitik minus batera, berai gorakorra da. Minus bi puntuan ze gertatzen da? Minus bi puntua dago pizkat bajuago amengoa baino. Beraz, ametik ona bajaitzen da. Beraz, minus bi puntuan ez da gorakorra. Minus bi puntua amen egongo bazan, eta goruntz jartiko eban, minus bi puntuan ere gorakorra da, eskerraldekoak bajuagoa dira eta eskualdekoak altuagoak. Vale? Kasu honetan ezin dugu elkartu. Bera, esango dugu. Gorakorra. Izango da. Minus lautik minus bira. Bil. Minus bitik minus batera. Vale? Gero, jeitzi. Gero, batetik irura. Eta gero, irutik bostera. Vale? Batetik irura. Eta irutik bostera. Zeiruan, ez da gorakorra, ez dago jarraitzen goruntz. Vale? Orduan dago, zati gorakorrak dira, hau, hauze, eta hauze. Eta doiaz, minus lautik minus bira, minus bitik minus batera, batetik irura, eta irutik bostera. Vale? Bueno, hau, idatzi burko nuke, dana lerro berea. Vale? Eta, bueno, ulan idatziko. Nundan berakorra? Bueno, berakorra izango da, behiratu. Borrengot grafikotik markatuta dagoa dena. Edo igual, bengot urdinez egin. Behira. Berakorra da, zati honetan. Eta gero, zati hau da berakorra bai ez. Baina, hemen dago puntu zuri bat. Eta izango da, berakorra ametik, eta berakorra ametik. Eta puntu zuria hor, eten bat dagoenez, ezin duten palmatu biak eta tarte bakar baten idatzi. Puntu zuria dagoelako. Vale? Beraz,
berakorra izango da. Minus infinitotik minus laura, bil, minus batetik zerora, da, isaren balioak, ez bitik minus batera, altuera bitik minus batera dolako, bazita, minus batetik zerora, ramo honetan, bajaten dolako. Bil, zerotik batera. Ez zerotik minus bira. Kontuz, Da, isaren balioak nondik nora doazen. Vale? Hau da berakorra. Bueno, hurrengo da, maximo eta minimo relatiboak. Bueno, horrengo test danak eta jarretuko dugu. Maximoak. Maximoak dira puntu batzuk, dizenak bere inguruan dauzenen artean altuenak. Bueno, ondoia bajatzen, hemen dago puntu bat, bere ingurunean dauden artean, metikona dauzen guztiak, bera da altuena. Beraz, hau puntua bai da maximo bat. Beraz, lau eta iren balioa 0. Vale. Pentsatu aldu, hemen dagoela maximo bat, baina hemen dago puntua. Eta puntua hemen eskerraldekoak altuagoa dira, bai? Eta eskerraldekoak ere altuagoa dira. Beraz, puntu hau izango da minimo bat gero. Beraz, minimo bat izango da minus 2 altuera bat. Vale? Hau bai da maximo tipiko bat. Vale? Ez den egongo besterik, hori niraki dara, eta minus bat 2. Zer beste puntu guztia, bajatzen, hemen dago minimo tipiko bat, gero junte da goruz, eta jarratzen dau infinitoraino, beraz horrez da maximorik, eta gero jarratzen dau igotzen ametik, eta 5 puntuan ez dagoen ez dago punturik, ez dago maximorik. Beraz, hau dira maximo biak. Eta indot, hemen dagoela beste minimo tipiko bat. Kurba olako bat egiten duen aurrun. Eta bat minus 2. Vale? Bueno, hurrengo galdera da eten motak. Etenak dauz. Hemen bat, hemen beste bat, hor beste bat, eta hemen beste bat. Vale? Minus lau puntuan dago eten bat, eta hor dagoena da puntua mugituta dagoela. Minus 2 puntuan dago bezeten bat, eta kausetan da jauzi bat dagoela. 0 puntuan dago eten bat, zehitzik puntu bat faltaten dalako, eta 3 puntuan dago bezeten bat, adari infinitoak dituena. Gorunt eta berunt. Vale? Beraz, lau hauek eta mota horiek, esan ditudanak. Eta maitzeko, kalkulatu behar ditugu bi batatzeko alakuntza tasa. Minus lautik, minus lau bi tarteko alakuntza tasa. Minus lau hau, eta minus lau erron. BAT, minus lau, minus bi, zer da? F minus bi, ken F minus lau, zati minus bi, ken minus lau. Zenba da F minus bi? F minus bi da bat. Zenba da F minus lau? F minus lau da 0. Zati minus bi, ken minus lau, minus bi gehi lau, bi. Beraz da, bat biren. Eta bestea, BAT minus iru bat, da F bat, ken F minus iru, zati bat ken minus iru. Vale? Zenba da F bat? F bat da minus bi. Zenba da F minus iru? F minus iru da 0. Minus bat ken minus iru, lau. Beraz, minus bi lauren, minus bat biren. Ia baitu dugu ariketa.